Donostian segituko dugu, baina oraingoan erakusketa baten berri emango dizuegu. Akuariumean dago ikusgai eta neguko enbatetako olatuak erakusten ditu. 76 argazkik osatzen dute erakusketa eta datorren abuztuaren 31 arte bisitatu daiteke. Santxo, surferako eta gozamenerako olatuak batetik, baina bestetikan ikaragarrizko astindua eman zuten olatuak, hori hemen jasotzen den azken batean. Bai, azkenian guretzat egun on bat dena, posiblea izan oso egun txarra, egun bezala Donostin edo Zarauzko Lekoian, edo posituzu kalte handiak izan, eta posiblea guretzat oso egun bat izan bai. Azken batean, surfilme festivalerako ere gai benetan indartsua izan da hau. Izan da, segurazki, surfareko denboraldi hoberena. Orduan duzien, 3 hilabete oso olatu honak guretzat, oso olatu handiak ere bai, ja para los más kamikazes. Baina olatu handiak ez du esan nahi, olatu handi izategatikan surferako balio duenik esaterako. Hau da Herkules ekaitzaren eguna eta gero zazpian, eta hau Imanol Jeregi Zumaiko gazte bat, oso olatu handia hau surfeatzen, eta ikusten bezala oso garbia, eta hau bai dela olatu hon bat surfeatzeko. Eta hemen ikusten duzu Sorginetxen Deban oso egun handi batean, eta ikusten duzu pixka bat, olatuen tamainoa, eta bai ikusten duzu haize asko dagoela, eta bera tipua nola txikia den, eta bera noraino iristen da haizea. Hau bakarrik, sartzen die hemengo jende trebeak eta motibatuak olatu handietan. Egoeraren handitasuna eta olatuaren azerrezanik ez, eta surflariaren txikitasuna argazkian, eta betiko ez da nola irteten zarete gero hortik. Claro, bai. Azkenean, hemen olako egunetan, benetan properatu egon behar zea. Haude, arkaiz asko, eta ez da, kontu izan behar duzu, sartu situazio bastante komplikatuetan hemen olako egunetan kontu izan behar duzu. Ez da normala izan. Azkenean, hau gertatzen da, olako ziklo bat, 20 urtero edo, ez dakizu baineren noiz berriro gertatuko den, eta beti oso ekaitza handiak daude gure kostaldean, eta ikusiko dugu zer gertatu den datorren urtean. Guk espero dugu olatu onak izatea, baina espero dugu kalte gehiegi egitea. Auskalo noiz berriro bueltatuko diren olatu erraldoiak dira, gure bazterrak irensteko irrikaz etorreko diren olatuak. Akuariumeko itsasondotik Agustin Ezenarro, Euskal Herria zuzenean.